Eta zira, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, Dena Joseba. ongi? Bai. Hemen ibiligea Feldenkrais, ez dakik zen Ikeako balda badan, o edari alkoholdun bat, edo... Zer da zehazki, Felden? Bai, izena da zaiena. Ondo esan alde, Feldenkrais. Feldenkrais, Bai. bale? Behintzat horrela oskatzen denik. Ados. Alemana da izena, baina berez da teknika bat. Gorputzarekin konektatzeko teknika bat. Horrela, laburtzeko asko. Ados. Eta mugimenduaren bitartez egiten dugun lan. Ze garrantzitsua eta ze beharrezkoa gaur egun, ez da? Bai, bai, bai. Ondo, ondo. Eta, zuze da, irakasle, praktikatzaile, bueno, eta irakasle ere bai honena, ez da? Bai, hori da. Hemen Donostin bertan? Bai, edo zein lotutan. Edo zein sumoitzesea erakustea. Bai, formakuntza Brasilen egin hon, eta vale. hemen bizi naiz, beraz bai, hemen egiten dut lan. Bueno, Feldenkrais esan dugu, ez da? Bai. Vale, Feldenkrais iten desuna da landu, baino irakatzi ere bai aldi berian, ez da? Bai, a ber, momentu honetan, klase kolektiboak ematen ditut, banakako saioak ere bai, ez? Bai presentzialki, bai online ere. Vale. Eta batez ere irakasten dute, eta gero nere praktika da noski. Vale, zurera ikustatzen zaizu aritzia, eta... Bai. Baino, zer da zehazki Feldenkrais? Da, esaten zuen metodo bada, ez da? Bai, metodo somatikoa. Estiramentuak eta gorputzakin, baina zer da zehazki juteko lagu? Bai, mugimendua erabiltzen du, Bai. gure burmuina irekitzeko eta hobeto konektatzeko. Vale. Erabiltzen ditu mugimendu ezberdinak, gure burmuina nolabait zurruntasunetik ateratzeko. Eta burmuina esaten dudanean da nerviosistema da, azkenean zure giharreak dana. Bai, burbuinak dana moitzeko azkenean, eta hori irikitzen badu, bat dana irikitzea azkenean, ez da? Baina, bueno, berak beti esatezun, bera da... Bera gauzau, pertsona bat, Feldenkrais da pertsona bat asmatuzuna da? Pertsona bada. Ez da edari bat, ez da balda bat, pertsona bada. Pertsona bada. Eta berak asmatuzun metodo bada, ez da? Bai, bera ukranianoa zan, Vale. ez eta abitzen hau alemana. Vale. Eta berak asmatuzun, ja hilda dago. Vale, noiztik handator hau, noizkoa da metodo hau? Begira, hiltzan 84ean. Vale, oza, ez dala hain antzinako zerbait, ez da? Ez. Gainera, nik uste, orain datorrela pixkat onda. Honea, ez da oso ezaguna oraindik. Eta, hasi izan orduan Ukranian erabiltzen duten metodo gehien bat, edo... Ez, Ukraniatik ja Israelera juntzan, gero ja Parisera, bera zientzilaria zan. Vale. Tipoa da nahiko berezia. Berezia da, vale. Zientzilaria zan, gero ere arte martzialetan ibiltze zan, eta nik uste intzula pixkat mendebaldea eta ekialdea... Gustatu, elkartu. Elkartu. Vale. Hori da, bueno, hola, vale. Pintzela bat emateko, Eta, zira, zuzea aparte ere bai psikologoa zea, eta dantzaria ere bai, ez da? Bai. Eta, zein dezu, hau pixkat hori dana ustartzeko ere bai, edo... A ber, gauza da, nire ibilbidea lehenengo dantza, txikitatik, gero psikologia ikasi nun, eta gero psikiatriko batean ibili naiz lanean askotan, beti pentsatuz nola gorputzarekin eta osasun mentalarekin nola landu, eta ez nun ezera aurkitzen. Eta azkenean, Feldenkraisek eman zidan zubi hori, dantza, gorputza, osasuna, mugimendua dana elkartzeko. Baina hori izan zen psikologia egin ondoren, eta...